Haupa, Jurgen Argitanaz, hemen hauzue, txoko Malasperan, Miribilla auzoan, Malaspera izena dator lehengon meategi batetik, haude meategi izeniko auzo bat, eta gure eskola txokoan zein dugu gaur, nire gaietariko gustukoenetariko bat, sushia. Sushia ingo dugu gaur, zer da sushia? Bueno, sushia danotakigu, arroza eta arrainan arteko nasketa dela. Da nun jaio zen sushia? Bueno, esango duzu ez, Japonen jaio da, ez. Sushia Txinan jaio zen. Txinan jaio zen eurek jakin barik. Segero egitze da, Japoniarrak 17. mendien eurek emida probet aldatu jateko era, ezta? Baina, jaiotzez bertan 6. mendien, Kristo aurretik jaio zen sushi Txinan. Zelan jaio zen? Lehenengo txinatarrak ekimina da arraine arrantzatuta gero, arrozetan, gordete bien. Konturetu ziren, arrozan barruen sartunde, arraine, arrozak esporen bitartez, ezetasuna eta beroagaz, mo ateratzen ban. Orduen, arraine bertan gordetezan, arrozan barruen eta anforetan sartze bien. Handik eta denpora garrenera, anforatatik atara, arraineri tripak kendu, eta ukik ban, zapore bat apurbet, azidoa eta apurbet fuertie, baina gozo egoan. Da horra zizen apurbet, sushi mundu ez da. Apurka-apurka zizen konturatzen, arroza garbitute be, arrainaz batera gozo gotezala, eta Japoniarrak 18. mendien azizin bai nigirizek jaten. Arroz bolie eta arraine, nare sushi deitzen dana. Gero beste estilo bat hau oin, nigiri gunkan, dekogune, arroz bolatxue kanpotik algie deko, eta barrubete alzu guzunegaz. Gero dekuz osomakizek, futomakizek, uramakizek, eta temakizek. Horrek izango zen apurbet generikoenak edo sushi motak. Geurringo guzena da bi nigiri mota, nigiri normalak eta gunkanak, uramaki bat, futomaki bat eta temaki bat. Darrotrako zer da importantiena, gure arroza. Zelan inogu arroza? Lehenengo inogu, 7 bider garbitu, almidoiek entzeko, 10 minutu itzagu beran ezetasuneaz apurtxu beti infletan, gero egosten ipinogu olako vaporera baten, hau Japonian danateki etzien olako bat, eta oin egozik gero beste 10 minutu egonda beran lurrunegaz egosten. Eta oinen bigu otzikiu. Zelan otzikuko dugu? Honezegaz, jangiri bategaz. Zedro egurredeko, gure abanikuegaz eta gure sariagaz. Saria da ospine eta azukri. Orduan, apurka-apurka arroza joaten dago gortzen, guk gude dugun testuri hartu arte sushi eiteko. Da hemen geratzen danagaz, honek balizo deu, etzien bakizu honek Rice Krispies edo Choco Krispies jateko, hau izten da ziketzen, laban edo armairu bero baten, eta gero frigitu egin da. Da honez arrozaz, gure zerealak armuzuterako balizo dauen. Lehenengo eta batengo gune da izango da osomaki bet. Arroza gure algan ize beteta egongo da, baina ez gorarte, da osagi beti pini, da gero sartu ingo dugu rola. Bigarren ingo gune izango da futomaki. Osomakin bardine, baina oingoan ebaten da sortxikien eta 3 edo 4 osagai jaraten duz barrutik. Ipingo txagu, eizokine, gaztai krema, arrautzetxu batzuk eta aguakate apurtxu bet. Da horrengo dugu sarratu, algi kanpotik doa menbe, da sortxikien ebaiko dugu. Oingoan ingo dugu uramaki bat. Ezberdintasuna zen arroza arango dauela kanpotik. Da barrutik arango deu, atun tartarra. Tartar bat ingo dugu, barruen ipini, da osta behingo dugu lehengo muduen. Barru bete, sarratu, baina arroza kanpotik gatuko da. Azkenengo ingo guzenak izango diez nigiri mota 2. Nigiri gunkan eta betiko nigiria. Arroz bolatxoa ingo dugu, zepelin forma hartunde, ganetik arraini pinintxe. Eta beste izango da, arroz bolatxoa, zepelin motagaz, nigiri alga kanpotik eta barru betetan. Bueno, Joseba, espero guzteko izena, gaurko monografikoa, sushiren arabera. Apu ikustezue, uramaki, futomaki, osomaki, nigiri ezberdinek eta sashimi joguz. Espero jentiek etzien suserrik ez izena, eta ikustezue, erreztxue da etzien eiteko, así que ánimo.